Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Egunon ikusentzuleak eta ongi etorri saio honetara. Gaur kontan, berara etorri gara, bertako Hazienda Feria, 10. Hazienda Feria daukagu. Eta ikusiko dugu, ea ze aurkitzen dugun, nortzuk aurkitzen ditugun, oraindik goiz da, eta mugimendu honitzik ez dago, baina tira, goazen eta ikus dezagun. Bueno, eta hemen aurkitu dugu berako alkatea Aitor Elespuru. Egunon, zer moduz? Kaixo egunon, ederki, hemen ja feria martxan dugu eta gustora. Bueno, antolakuntza dena egin ondoren, ja egunaz gozatzea gelditzen da edo gaur ere baduzu zer egin? Hori da, gaur egiarran erraten duzuna, antolaketan hilabeteak, asteak daramatzagu eta gaurko eguna disfrutatzeko izaten da. Errexena da gaurkoa, azkenean, bai. Bai, zuentzat errexena, ez? Eta gero egia da, 10. feria denez, ja gutxinaka jendeak ohitura ere hartzen egonen dela, ez? Bai, ja badu oinarri bat, estabilizatu da, ez? 10. da urten eta horari gara, datorren nola hurrengo urteetan, ze hori, nola garatu hau, ze forma eman, baitugu ideia batzuk eta beti berritzen joateko, bai. Eta pentsatzen dut, bertako edo inguruko abeltzainekin eta nekazariekin harremanetan egongo zareltela hortako, ez? Bai, noski, gu badugu mendi batzorde bat, nahiko aktiboa dena eta dinamikoa, eta hor daude hainbat abeltzain, eta hortik sortu da hau, eta egiarren gustora gaude, eta gustora baita ere gaztiak ikusten ditugulako. Kuriosoa da, bera hortzitako herri urbanitena izango da, baina badago afizio handia abeltzaintzarako eta gazteak ikusten dira hemen, da pozgarria da, bai. Orduan, belaunaldi berriek ere abeltzaintzara edo nekazaritzara nolabait ere lotzen direla ikusten duzu hemen? Bai, lurrari lotuak badaude, hemen beran industriare badago. Abeltzaintzatik eguneko bizidenak gutxi dire, baina bi langintzak dituztena bai, industrian eta gero baserri inguruan aberekin lan egin bai. Bueno, hori pozgarria da, ez? Nolabait ere mantentze hori, ez? Naiz eta bertzelan bat izan, baserriaren mantentzea. Bai, gure kultura da, gure oinarria eta etorkizunean eutsi behar zaio, lehen sektoreari, noski. Eta holako egunek, ez? Holako feriek eta aitortza gisekoak izaten dire pixket beraientzat, ez? Hori da, azkenean da eskerrak emateko, ez? Eta, aitortza bat bai instituzioetatik, eta ikusteko, beraiekin gaudela eta berai laguntzeko, noski, bai. Bueno, honekin geldituko gara, mi eskerra honitz eta gozatu eguna. Ederki, gozatu zuek ere, eskerrik asko.
Eta orain gontan, Arri Maritoren aurkitu dugu hemen ardiei begirada bat botatzen. Egunon, Arri, zer moduz? Bueno, ongitazuek. Ongi, zer moduz hasi duzue gaurko eguna? Bueno, nahiko aldabez hasi dugu gaur eguna. Betizu Ara. batzuk ekar barra genitxun, eta ezin izan txugu ekarri, pues, eskapatu deuko, eta bertze batzuk karri txugu, mantxoxe gukola, eta... Bueno, baina zerbait ere karri duzu, ez? Soluzionatu dugu, nolaz patxe. Bai. Ordan, zu urtean zehar ere abeltzaina zara, ez? Bai, abeltzaino naiz, bai. Eta ze betizuak bakarrik edo? Ez, batxut betizu, gero Euskal Potxokak ere bai, bi horretan, eta mendiko pardak, direla behi gerrixako, suizak direnak, lehenoko suiza baitetu, bai. Baina gaur betizuak ezik gainontzeko guztiak ekarriak edo? Ez, pardak ekarritut bakarrikan, bai. Potxokak ere, guain guretzeko sasoi txarra da, umatzen nahi dire denak, udaberrien, umatzen dire mendien, eta pues, gaztiak eta hola ekartzeko aukera dugu bakarra, eta aukera morritxa, bai. Bueno, eta holako feriak ez, pentsatzen dut zuek ere eskertuko dituzuela, ez? Bai, azkenin nik ikusten dut, hau ona dela, pues, bertako jendik eta kanpoko eta bueno, inguruko jendik ikusteko ze lanak egiten dugun urtin zehar, ze arrazako azindak badiren hemen ingurun, eta bueno, pues, funtzionamentu hori ezautarazteko, gehien bat, bai, iruditzen zait aukera polita. Bueno, eta zu abeltzain gaztea zaitugu, ez dakit inguruan ere belaunaldi berriek ikusten dituzun edo zaila dagoen kontua? Bueno, errexi ez da, gauza diren bezala. Errexi ez da, nik uste gaur egun pues, gauz berriak inbar direla, saiatu garela berritzen. Hau, segurazki, zanen da lanposturikan zarrena, edo zarrenetarikoa, abeltzaintza nekazaritza, eta bueno, nik uste gelditu garela pixko eta atzin gauza unitzekin, eta ikusten dut berritu behar dugula gauz desberdinak inez, eta bueno, gu hortan nahi gara saiatzen, eta bueno. Igual nolabait deskonektatu gara lurretik, ez? Bai, hori da. Azkenin nik usten dena da, pues, azinda dena joan da ondira, dena nahi dugu ondia, polita, ez dakit. Garrantza ondia ematen dugu itxurari. Eta azkenin nik apostu egin duten abeltzaintza mota da mendiari onurak ekartzen dizkionak eta arrazak, bertako arrazak galtzeko zorian daudenak, eta bueno, azkenin pues, gure lana gustu egin eta saiatzen gara ez bakarrik guretzako egiten, baizik eta denentzako aportatzen gure azila. Bai, ekoizpenari begiratzen zaio hau nitz, ez, ze emango digun animali horrek, baina zuk erranduzu ere ingurua zaintzeko ere balio dutela berek. Hori da, bai, eta gehien bat, bertako animali dire, hemengo lekutan ez dire galdu, mendian ahitzongi egokitzen direlako hemengo kondiziotara eta bertakoa delako. Eta bueno, pues pena bat da, gu bezalako jende, pues, gaztia, edo ez hain gaztia, pues, apostu egitea bertako arrazangatikan. Kanpora joan gabe, nik uste, bertan badugula, pues, ez dakit, mejoratzeko aukera eta mantentzen nahiko lana da, osea, errekuperatzen ahitzaia da, nik hori ikusten dut, errekuperatzen ahitzaia da. Jak eta hori, pues, gutxi dagoen, pues, haizu, gu, benpin, mantentzen saiatuko dara, ez gehiago saiatu maizik eta mantentzen. Orduen, ikusten duzu, igual kanpoko abereak edo kartzen direla eta bertakoei hainbertze kasuik igual etzaiela egiten, ez? Bai, hori da. Azkenin, kanpoko aberik, dire, nik eran barta, arraza industrialagoako modu batera erranta, bai, kiluri begitzen zaio hori. Nik ez dut erraten, ez dienik politak eta deusera, ez dut kentzen gauz batek bertzia, minon, ez dakit, azkenin, nik uste lotu behar duzula, zuk egiten duzun lana, ez bakarra zuretzeko baizik eta ingurumenantzeko eta denantzeko, osea, azkenin herriantzeko, mendiantzeko eta denantzeko, bai. Eta tokian tokikoa mantentzea azkenean aberasgarria da, bai tokikoendako eta gero kanpokoak ere, bakoitzak berea, ez? Bai, gainera, betizun kasun, Europa guztian, hori, azkeneko arraza basatia da, Europa guztien, badu privilegio ahitz handi bat, ez duguna baloratzen, aurkaria unitz bat jauna gainera arrazak berak, eta bueno, pues ez da errexia mantetzen, bere izateko maneran gatikan, zaila direlako, minon dena bezala landuta ere bai lortzen alda, eta nik itxin hori dut guain nire helburua, betizu sail polita bat mantxo samarra mantentzia eta arrazekin entzino segitzeko. Jo, behon deizula, mil eskerrin eman diguzun elkarrizketa honengatik eta honekin geldituko gara, ea etxekoa zainduz,
mantentzen dugun eta ez den galtzen. Hori da, eskerrik asko. Zuei. Eta orain gontan haizeakin gaude, haizea erlanki eztiak etxaldekoa, eta ia ze kontatzen digun, egunon, haizea zer moduz? Egunon, ongita zuek. Bueno, gaur Hazienda feria dugu, baina zuek ere ekoizle desberdinak elkartu zarete hemen, eta konta iguzu ze ekarri duzu gaur kontan? Bai, pues gaur, nera zindaz, aparte, ekarritugu, eztia, lasai. Zuek ez bazate mugitzen, bera ere ez da xertuko. Etorri da lagunak ikustera, salutzera. Etorri da laguna salduko txu eta joanen da gero. Erregina gelitu da itxian. Hemen badire erlamanduak eta erle langileak, ikusten dire difentiak. Erlamanduak eta erle langileak, eta ze desberdintasun dago? Bueno, erlamandua da berez jaiotzen da, erreginak jartzen duen orduan arroltzia balima dago fekundatu gabe, jaiotzen da erlamandua, dela arra. Eta erlamanduan lana bakarra da fekundatu egiten badu eta bertzenaz jantalo. Urte guzian, osea uda guzian. Eta gero udazkena doazten delikan, erliak erraten diote nola ez duen aportatzen jauz, kanpoan uzten dute eta hiltzen da bakarrik ez delako gai. Eta gero erliak, langileak, hemen ikusten da supergarbi, lixua diren hauek, dire langilea jaioko dire mendikan, hauek. Eta goiko hauek jaioko dire erlamanduak. Dire fekundatu gabeko arroltzetik jaiotzen da erlamandua. Da fekundatutakotik langilea. Eta gero, fekundatua dagona, baino ematen badiote jalea reala, bere dieta osua bakarrik balima da jalea, bihurtzen da erregina. Eta hortik jaiotzen da desberdintasuna erregina eta erle langileana da beraien dieta. Bakarra jaten dutela jalea reala. Pentsa ze garrantzitsua den gure dieta, Hori da. Eta beraiena. Hori da, denentzat dieta egiz garrantzitsua. Bueno, eta zure haziendari buruz hitz egin diguzu, eta orain hemengo produktuei buruz. Konta iguzu? Hauek dire, segundu bat, lasai. Hauek dire gure argizariekin egindako kandelak. Usaitu hau. Usai goxua dute? Edo ez? Ez? Hau da gure argizariekin egindako kandelak. Guk eztia bilu ondotikan, gelditzen diren argizari hori egiten du gaun izan urtu, eta batzuk egiten txugu kandelak eta bertziak egiten txugu berri zen estiratu eta berriz jarri ezti gehiago egiteko. Gero ekarri dugu eztia, esaten txugu normalin lau mota, baina orain gelditzen zait bakarrik hau, dela Pueilloko erlategian ateri duguna, dela artearen eztia. Ez dela eztia bera da, mielato erraten zaio, ez delako eztia egiten da normalin
loredatikan atetzen da, eta hau da artearen eskurratik ateitzen den salbiana. Orduan, diferentea da. Da pixkot potologo, densogo. Gero propolioa ere, propolioa da erliak erabiltzen du erlauntza isolatzeko antibiotiko natural superpotentea da. Beraiek erabiltzen dute xirrikituren bat edo balima dago erlauntzan, tapatzen du propoleoz ez sartzeko, ez onjuak, ez bakteriak, ez virusak, horregatik da hain antibiotiko natural potentea. Eta gero polena. Polena beraiek biltzen dute, beraiek jateko behar dutelako, eta eki kontuz favorez. Eta nik iten diot jarriolako sare bat, eta sartzerakoan erlia erortzen zaio eta biltzen diot. Bakarrak kentzen diot urte guzien hilabete bat, ze beraiek behar dute, pila bat, orduan gehienezkoa uzten diot, baina hilabetetxo bat kentzen diot. Eta gaur horixe? Bueno, bada nahikoa, Bueno. Baina berez gauza gehiagora izaten ditu. Normalin lau estimota. Ados. Bueno, hementxe utziko zaitut, laguntzaileak ere etorri zaizkizula, eta lanen utziko zaituztegu. Mila esker. Haunitzaldu, eta ja hurrengoan bertze eztiak ere zautzeko aukera dugu. Ederki, mila esker. Zuri. Oi, deixa eu ver.
Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bueno, eta hementxe aurkitu dugu Nerea Sorondo, gaurko pertsona berezia omendua izango delako gaur. Egunon Nerea, zer moduz? Egunon, bueno, pixkot urduri. Urduri bai, gaur bakarrik aizkora ez, gaur omenaldi bat ere ingo dizute? Horregatik, nire ni lasai egoten naiz egur gaini normalin, baina gaur omenaldiakin pixkot mugitu nago bai. Bueno, baina aldi berian konten ere gongo zara pentsatzen dut. Bai, baina norberan herrian beti egiten du presio behixio. Bai, horrek ez du lasaitasunerako laguntzen eta, bueno, zure ibilbideagatik omentzen zaituzte, baina zu ez zinen aizkoran hasi? Ez, ni trontzan hasi nintzen, egia ja 18 urte namekitut herri kiroltan, eta, bueno, pues, horrek ere merezi du, ez? Bai, bueno, 18 urte errex erraten da, eta herri kiroletan berez kirol, haundia edo ez da, eta aizkorara pasatzea nola erabaki zenuen? Bueno, izan zen kasualitatean, ere bikotia trontzakoa aurdun gelditu zen, eta orduan pixkot gehiago dedikatu nintzen aizkorari, eta hortxe ikusi nu balioan nula, gustatzen zitzaidan eta horreri segitu nion. Eta orduan gustua hartu, eta ja ez duzu, ordutik ez duzu utzi. Ez, orain trontzako lotu nahi dute, baina orain ja aizkora da nire kirola. Orduan ja, zuk ere utzi duzu alde batera trontza. Bai, ala da, bai. Bueno, deus gehiago ez datzu denbora gehiago kenduko, orain prestatu eta erakustaldia egin behar baituzue. Bale, eskerrik asko denari. Zurik. Horren egun ederrari. Baina laxe da ongi etorri, gaurko egunak badu fama, gu bertxotara etorri gara borobildu nahian plana. Salduta etorri gara, ez zaiteztela aztora. Joan den urtetik bertze urte bat, nola joaten den denbora. Ja margarren aldia du eta gaur ere gustora. Eguraldiak uzten badigu, borobila izango da. Naizta zerua begiratuta ez dago
izaten diren, inguruan urtez urte. Zangoen hori aditu dut zuk enezen bat bertute. Nik azindeetaz ez dut ulertzen, ekinetzazula uste. Lehen apunteak hartu ditut denek lauanka dituzte. Bai alaxe da ikusi zaitut lehen ertzetik begira. Ni aritu naiz haziendaraino, han zuzen zen perspektiba. Berdin garraza, berdin itxura, nik onartuko dut tira. Denak begituz ekinerentzat guztiak politak dira. Beraz zuretzat dena polita, dena ederra nabarmen. Bakasu hontan nik arrazoirik ez dizut bertan emanen. Zaldiak agitz politak dira, baina etorrita hemen. Ostikoren bat eman ezkero polita ez da izanen. Ostikoren bat eman ezkero ni jarriko nintzen larri. Zaldiarena aipatu duzu ta segitu asmoz sarri. Animalia favoritoa niretzatik garagarri. Gure etxean bada baten bat, baina ez dugu ekarri. Ez duzu ekarri, baina oraindik hartu berria delako. Saio aurretik abere artean eman ditut buelta asko. Behorta zaldi errardiak olako eta alako. Oiuak soilik izautu ditut itxian bat ustelako. Utzi etxea ta parekoa aipatu zagun laguna. Urritz makina eskuan hartuz, hortxe dabiltza zer suma. Urte guztian egiten dute nahiko lanan litxukuna. Ta beltzainentzat gaur izaten da deskansurako eguna. Baina probestu beharko dute gaur herritarren epela. Jakina dugu hemen feriak udazkenetan direla. Baina guk beran udaberrian ezin zen izan bertzela. Gaur ere nahiko nabarmen dago gu arraroa garela. Arraro gara, baina alare egiten dugu mejora. Udazkenean naiz izaten den alako feritan moda. Apirilean eta antolatzen pasatu dugu denbora.
hori egia ala da. Lehen azindak aipatu ditugu azoka dugun gisara, baina ekin ingurutara luzazazu begirada. Gaurko azoka ez da mugatzen bakarrik azindetara. Bai alaxe da gauza gehiago daudelako merkatuan, hala ikusten da herri oso bat anizaera batuan. Halako egunak naiz aspalditik existitu enkantuan, ez dakit norbait arituko den gaurko goizean tratuan. Aitraturako sosa behar da, hori egia da eta barkatuekin gaur traturako inork izango aldu beta. Postuak daude ez dita hogi ez da gero berriketa, traturako ez baina erosteko aukera badago eta. Batu ezazu saski batera, denak ongi hartu etxeko, ni ere hala arituko naiz bezero honen antzeko. Hor traktore bat sartua dute barrenean lekutzeko, gero diote beran ez dela lekurik aparkatzeko. Bai ni hortan fijatu naizta, arrazoi duzu hain zuzen, traktore urdin bat aparkatua, kanpo gorrian edertzen. Traktore urdina nondik hasi behar dut galdetzen, nere garaitan famatuena hori kolorekoa zen. Bazen kanta bat alaziona aditua dut tarteka, nola trastoa aipatu dugun gure bertxotan apeka, urdin kolorez eta handia, hildago indarrez beteta, julen zubal daukazu noizbait traktorearen karneta. Karnetik behar alda hortako, favorez ez dut nahi erran. Traktore urdina dagoela eta nik pentsamendu okerran. Naiz eta horrek ez du nartuko abiadura lasterra, ingurutatik pasiatzeko deskapotable ederra. Bertara igota elegantea, izanen zen bai paisaia,
batera utzi dezagun leiko hizketa lasaia. Iruditzen zait ailetu dela aperitibo garaia. Sudurtzulora ailegatu zait alo goxoen saia. Neri geusaia ailegatu zait, goxoa da eta klaro. Gure saioa herri kirolak behar bezala igaro, ta boletoak dituzten salgai, ni behintzat horretan nago. Ze gogoratu hau bukatzean zozketa eder bat dago. Gero zozketan hartuko dute boleto hoietan txanda. Aizen bat sari dauden ageri onak egia erranda. Erdi txiste bat egin nahi nuke guretzako propaganda. Gure saio hau aditu izana nahiko zortea izan da. Berazuk boletorik eosia duzu, Ez niena ezaritu horretan hain maisu. gero denbora izango dugu lasai aizu. Horretako gogukin julen zabiltzazu. Zurteriko tenzu zuk maiz zozketetan. Noizbait tokatu izan zait, neizeo zer buelta. Arreta jarri duzu gaurko sarietan. Zerbait erran behartzen gure bertsoetan. Bueno, postua gaude gaur hemen andana. Baitatzea ziurtxe dago gure ama. Garmendiko borratik hartu gazna dana. Bai gaznabiatzea ederra da plana. Sokorro hortxe dabil laguntzarekin. Eta guk nola egin orain ezin jakin. Elegoa badako baserrin behinekin. Baina Ioek ere hau lagundu ezin. Lehiaketik ez da lurraren euna. Baina aizkora dago ondotik zer suman. Aizkora hori ere nola den astu. Eta egin dute jokaldi txukuna. Jabukatuko aldugu beraiek hasteko. Babaia begiradako modu txarreko. Eta gogotsu daude gaur debutatzeko. Eta ingurukoak ere daude gogoz lepo. Beraz utzi beharko pasagabe langa. Eta aizkolariei orain eman txanda. Guk atxeden hartzeko barrua demanda. Goiza horrela hastea ederra izan da. Bueno, eta hemen aurkitu ditugu Andoni eta Einaut, beroketa lanetan ari zirela eta hartu dugu ratotxo bat beraiekin hitz egiteko. Gaur egun berexia dute, gaur duzue debuta, ez da, egunon? Bai, egunon. Bai, gaur debuta, bai. Lehenbiziko aldiz herrian, ze sentitzen duzue? Nervio. Nervio, bai, denak izagunak eta, pues, nervio, bastante.
Bueno, baina gogo ere izango duze pentsatzen dut, ez? Espero nauniz demorra honetako eta, bai. Bai, debutak beti iten du ilusioa eta gainera herrien, ez? Presio pixka bat gehiago igual. Hori da, denak ezagunak. Denak ezagunak eta presionia hori bai, nahitzen da ninen. Orduan pentsatzen dut, orai plaza bete-bete egongo dela zuen lagun, familiak eta denak etorriko direla, ez? Bai, hori da, bai. Eta gero, debuta eta gero, ospatuko duzu edo nola dau? Bai, bazkaldu hartu hor eta gero, nonbait jomarko dugu. Bai, bazkari bat du eta gero, juerga nonbait ere du. Ez dakit, zerbait ere, umerko da. Bueno, orduan egun haundia eta kaso eguna ere luzatuko da. Bai, hori bai. Horrek arrisku gehiago du. Bai, hori bai. Eta, bueno, nolatan aukeratu duzue aizkoran hastia edo zema denbora gaten duzue? Hasi ginen nola mendin botatzen arbolak eta aizkorakin, eta azkenko gustatu ditzaigun nauniz, eta hasi ginen, eta gustora, hola. Eta denbora honiz gaten duzue aizkolaritzan? Ba, mendin hasi ginetik, urte bat hola nik uste. Eta nork erran barzatzuen, mendien hasi zinetelaik, debutatuko zenutela zuen herrien, eta, Inorrek, ez genuen esperore, hau, inon ba. Bueno, baina polita orduen, ez? Bai, ez polita, gustora. Bueno, ez dizue denbora gehiago kenduko, mila esker elkarrizketa guen hartzagatik, eta gozatu zuen debuta. Eta gerokoak. Emakumezkoak hariko dire, beraien lanetan eta bigarren txanda batean, mutilen txanda ere izanen dugu. Beraz, banan, argazkia atara ondotik, banan, aurkeztuko ditugu gaurko 6 protagonistak. Lehenbizikoa kamiseta gorriarekin, herritik bertatik, gaurko protagonista nagusia izanen duguna, txalo bat, Nerea Sorondo. Eta berekin batera lehiatuko den, sparring lanetan hariko den, Mendarotik datorren, Uxue Ansorregi. Elkarrekin, egin beharko duten lana, binak lana erdiko moztu beharko dituzte gaurko saioari hasiera emateko. Eta ondotik, hariko diren lau protagonistak, bi bikotetan sailkatuko ditugu. Lehenbiziko bikotea, lauek, erran behar da, herritik bertatik sortutako lau aizkolari ditugula, eta lauetatik bi, gaur hariko direla estreinikoz jendean zinean, gaurko debuterako beraz, babesa ere beharko dutenak. Lehenbiziko bikotea, txalo handi batekin jaso ditzagun, Oier Larretxea eta Andoni Latorre. Eta hauekin batera edo hauen aurka arituko diren bertze bi aizkolariak, Endika Goia eta Einaut Korta. Hauek 8 korte egin beharko dituzte, 45 ontzako bina eta 6 kana erdiko. Beraz, gaurko lanak aurkeztuta, Andoni eta Einauti bereziki animogerik handinak emanda, debut ikaragarri honetan, mutilak alde batera lehenbizi, da Uxu eta Nerea, enbor gainera. 3, 2, 1, ekin! Lehenbiziko golpetan. Batetik Donato laguntzaile, bertzetik Oier. Berri jaionea igara, poleko segundo saldu. Pixkot izkide hori, pixkot aixi behar da. Horaitu, euro batian, eta gaurko saioaren edo gaurko jarrunaren bukaeran, 3 lote ezberdinen zotketa.
Bueltarri Uxidek. Zabaitxe, bueltarri Nereak. Eusko hartuta bazen. Naz pixko bat hartu, eta bigarren denborera Uxide Antzorrekin. Bueno, txalo batzuk animo batzuk ere animatuko juzu, ez? Agosu, hau panelea.
Uxuen azken golpeak. Venga ba, eman hor. Uxue, Kristo, bota du bigarrena ere bai. Nereare azken golpetan sartuta. Eta baita Nereak ere oraintxe bota du bigarrena. Txalo bat bi eskolariei. Lantxukun egin dutelako, bikan erdikoiek botatzen. Escolarien arteko tarteak aldak. Urteetan plaza ez da izan du, guztiontzako librea, emakumeak zokoratzea izan du baita idea, baina gaur dira erreferente, eredu adibidea, eskerrik asko zabaltzearren neska gaztei bidea, eskerrik asko zabaltzearren neska gaztei bidea. Neska gutxita batzuek nola bota zioten hor dago, aizkorakada zaizkorakada gero eta zabalago. Nere hasi zen gero Uxue eta denbora igaro, seguru nago baiet zurbildu orain gero eta gehiago. Seguru nago baiet zurbildu orain gero eta gehiago. Egurra ebaki ala ematen, baduzunez boterea, lehiaketetan aritzen zara azkarra eta trebea. Omen txiki hau hartu ezazu, ta egin zeure zeurea, hau eta askoz gehiago ere merezi duzu nerea, hau eta askoz gehiago ere merezi duzu nerea. Behin hasi zinen eta geroztik, ez da izan bide motza, launa zapelor ikusten denez, zenbaki zaila da bortza. Txapelak txapel segi aizkoran, jartzen buruta bihotza, haupa Nerea goza ezazu zure herritarren aitortza. Haupa Nerea goza ezazu zure herritarren aitortza. Hainbat urtez, hainbat aizkola golpe emanda, arpana munduan ere ibilia lehenagotik ere, Nafarroako lau txapel, Euskal Herriko lau txapel, urrezko aizkolan ere garaikur garrantzitsuak jasotako kirolaria izanik, herrikirolen erreferentea dugu, aizkolan erreferentea dugu, beraz, zatu zerdiraino eta txalo hori bat, Nerea Zabaldari. Eta kirol zinegotziaren eskutik oroigarria ematen zaio Nereari bere kirol ibilbideagatik, edukitako lorpen guztiengatik, eskainitako guztiengatik, eta zuen txaloak ere ezin bertzekoak.
top-topean, maila gorenean dabilen aizkolari belatarrarentzat. Oroigarria aintzineko parte hortan, atzean ere mezutxo bat. Herri kirolen erreferente ez da edonor izaten, beratarontzat ore bat da, errexea zaigu erraten, ikusi ondotik txapel guztiak etxerano eramaten, segi ezazu historiaren horri berriak idazten, aizkorak badu zure beharra, segi egurra ematen, segi egurra ematen. Arretxetarrek, Patxi eta Donako kaue duten klubean hasitzen, aizkoran herrikiroletan horbildu zen, eta geroztik begira 18 urtetan ze ibilbidea egin duen, ez? Batez ere, garaietan ematu berik etzegolakoz herrikirol mundua, eta aizkorain kirol gogorra izan da, eta, bueno, ikaragarria egin du, bere lana izan da ekinez egina, ez? Ezina ekinez egina, han kluban astero, bi hiru alde joanez, lana eta lanaren ondorioz lorpen ikaragarriak izan du, eta eskerrak honitz, berako herria eta klubaren partez, eta Patxi kantatu duen bezala, aizkor badu zure beharra, segi egurra ematen. Mila esker. Eskerrik asko denari, ilusi berezia egiten dit gaurko honekin omenaldia egitea. Ez dut animalirik, baina baserrikoa naiz, eta ongira etxetik zer den animali batxatzia eta zelan hauen atzetik, orduan eskerrik asko denari. Bikote hauetan beteranak direnak, Endika eta Oier azaleko lanetan hasteko, eta ondotik bi debutariei txanda pasatzeko, txanda librean, 8 korte. Aizkolariak prest, 3, 2, 1, ekin! Hortxe ba, azaleko lanetan era bezala. Oier larretxea eta Endika. Eta txanda librean, nahi dutenean, txanda pasako dute bikotea.
Aipatu dugu hasieran gaur bi debutari ditugula, beraz egin hartu dute animoa, momentu honetan Andoni Morranean, Einaut bere txarraren zain, Liberian, dortxe bain, bi debutariak Morranean. Baina, kale. Hirugarren korteko lanetan daude bi bikoteak. Eta bitartean galdera obligatu bat hemen ere publikoko bati. Otsua, zein nahi zira uste, ikusten dut venga korta izarela, baina Andoni lankidea duzu. Zer nahi zu, Andoni ez sobera nekatzea, ez? Berriz ere asteleni lanera joan barro baldin bada. Gaur sobera nekatzen baldin bada, bakizu asteleni zein tokatzen zaion lan dobli egitea. Horregatik adira inauteri animatzen, venga, ja, zu nekatu. Andoni, zula sai, sin prisa. Venga, bien. Venga, ya. Alare, Otsua. Einautekoa du etorkizuna aizkoran. Abizen horrekin korta baldin bada egurrin aritzeko dela hostia. Ez?
Gainot, momentu hontan, lan eta lan, barreneko lan horietan. Venga, Andoni. Laugarren kortean sartu berritan orantxe indika goia. Bikote gorria aldea intzinetik handago momentu honetan. Txanda basa hor. Zoier frisik ez, ozen? Hortxe, guantxe, bai. Mal trato. Vale, ya, vale.
Andoneko hierri txama pasa. Bueno, hauen bukatuko motikan, hasi beharko dugu gaurko egitaldia bukatzen eta zozketa egiten, baina zozketa egiteko oraindik ere azkeneko boleta batzuk erosteko aukera baduzu, Euro batean. A ber, bertsolariak, erosi duzu boletarik zuek? Zuek kilo bertzerik ez duzu eta. Bi zumak onartzen dire, venga, ba. Julen, ekine boleto eskendu baina, Ez gelditu guzki guain zu. Uxue, zer moduzik ez duzu garrika? Elegante. Favorito? Ez da gani favoritek, nik oso txun ditutxu eta jasio ezaren favoritaran, eta uste dut oso plaza favorita dela. Lehenago ere egin izan hemen, zu plaza hontan. Eta etorkizunean ere hemen espero zaitugu, batzetan ere bai, baina fuerte datoz, hurrengo generazioan. Bai, eta hori komunikako azkenian, Olako gazte jendia animatzen jutia, eta azkenian mehen gauden hori relebo emakien. Eta releborik ez duena nahi edo relebo esperantzan ez dagona gaurko protagonista, Sorondo, tenemos Sorondo parrato, dando guerra, eta hoxe nahi dugu, azkenian ni bintzat hasi nintzenetik bere ondoan nabil klasetan, bai plazatik klasera eta txapelketatik txapelketara, eta ez dakizu zelako klasera handiza da, bai plazan kontraria bezala, lankide bezala eta lagun bezala bizitza pertsonaren entzutia. Ez da ditzak, Eta hori txapelak zuk irabazten dizkezula berari, Ya te digo, me gana todo, tú. Pero gaur utzi da. Gaur utzi da, baina hori garria beretzako. Gauzia da, me tiene que dar un poco de aliciente, Bestela da nahi gaitzen aldin badian jarraitzeko ere eze gogo. Bueno, me ha dado un poco de esperanza eta gero horrengoa berriz ez azka. Alare, nerea fuerte dabil, baina zuere ikusten dugu azken aldiko txapelketetan egurra, eta ja telebistako derechos de imagen eta guzti horiek kobratuta ere, egoren zara etxe berria egiteko modua, Bai, nahi bai, baina ez imposible. Azkenian pasan ordua, Olako nivel bat lortzeko. Viaje luzia dakan, errekiroletan aspaldi azentakoa naiz. Eta kostau zain nivela hartzia, Orduan espero dut honi eutzi, eta zehozea ere izan bat dut mejoratu. Mejoratzeko bidean beti zaude, eta hondik ere baduzu hondik norlako harriko eskor bat irabazteko nahiko lan erea, utxan mila esker duzuek, nahi zenean gaude berriz eta segituko dugu, eskerrik asko. Guzti behar zerrekin, mendaroko aizkolariarekin hitz batzuk, bitartean lanean segitzen ikusten ditugunean. Andoni. Azkera intzineko kortean sartuta orain, Zandarreko horri eman.
Maier, eskuak inezu. Camposo. Venga, te veo aquí. Venga, ánimo batzuk, hortxe, estutu zaio, abertzen zaio, Manuel. Hortxe, Solasian bizkalaria, bata dutxe txanda hartzeko unea nahi zen duden ikusteko. Eta azkeneko ondan hasi beharrean. Venga, amiga.
Zidatze. Venga, Andoni. Oier, aurten zerbait jokatu duzue? Zerbait jokatu duzue elkarren artean edo? Gero tragu? Irabazten duna trago bila eta galtzen duna hausi biltzen, Eta pagatu hartzera. Venga, oye. Listo, bukatuta. Oier Larretxeak eta Andoni Aitorrek moztu dituzte gaurko zortziak, egin dituzte gaurko lanak. Ongi. Debut goxoa, Andoni? Hola, esaten antziren denak, Oain, gelditu historiko horrekin. Andoni Aitorrek parte hartzeak bat, irabaziak bat. Eguneko ratxa, edera. Remano. Bueno, onaino, berako 10. Hazienda Feriak eman duena, espero dugu gustatu izana eta hurrengoan gehiago. Segi bizkor! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.